bar unitateetan, atmosferatan eta merkurio milimetrotan, 500 kilopaskaleko presioa adierazi. Gogoratu, bar bat, berdin, 0,987 atmosfera dela. Lurrean, presio atmosferikoa leku guztietan dago. Itxaso mailatik hartuta, konstantea den 100 kilopaskal balioa izaten du. Ordenadatan, kilopaskalak izango ditugu, eta presio atmosferikoa 100 kilopaskalekoa izango da. Presio atmosferikoa abia puntutzat hartzen dituztenak, presio erlatibo bezala ezagutzen dira. Zirkuito pneumatikoetan jarroi diren manometroek presio erlatiboa adierazten dute. Kasu honetan, gorriz pintatuko dugu. Eta PSUG bezala ere adierazi ohi dira. Presio erlatiboaren azpitik dagoen edozein presiori huts presioa deritzaio. Eta kasu honetan berdez pintatuko dugu. PSUG. Eta presio absolutua, presio erlatiboaren eta huts presioaren batuketa izango litzateke. Kasu honetan, hori bezala adierazuko du. Presio absolutua. Ariketari dagokionez, 500 kilopaskalak barretara pasatuko digu. Horretarako, P berdin 500 kilopaskal, 500.000 paskal izango lirateke, eta badakigu 10/5 paskal direla bar bat. Beraz, honen emaitza 5/5 izango litzateke. Orain, barrak atmosferara pasatuko ditugu. Eta horretu, gogoratu, bar bat 0,987 atmosfera direla. Beraz, P berdin 5/5 bider 0,987 atmosfera. Da bar bat. Eta horren emaitza, 4,935 atmosfera. Eta azkenik, 5/5 horiek milimetro merkuritara pasatuko ditugu. Gogoratu, horretarako, 5/5 direla, bar bat, 760 milimetro merkurio direla. Eta beraz, emaitza, 3,800 milimetro merkurio izango litzateke.